Bueno, hemen gaz Josukin galdera sorta prestatu dizkiogu, gero berak irabiltzen duen euskara aztertzeko. Bueno, nolako izan zen zure gaztaroa? Nire gaztaru ez da bukatu ondio. Ondion, hogeita zazpi urte dauko, baina suposatzen dut ondion tartetxo bat badagut eta urte gutxi batzuk baditxuela gazte izeteko. Gaztetxua nintzen ninean nik esango dauke nire gaztaru izan zela, ikasle edo adin hortako jende gehixinaren abezalakua. Lagunekin ibiltzen nintzen, eskolara faten nintzen, gero partikular batzuk bai, txeten gustatzen kirola itxi eta gizen hau ninguen, baina bestela ez dut uste asko desberdintzen danik momentu hontako gaztik daukien gaztarotik edo bizimodutik. Eta gaztaroko bitxikerien baukotzu? Gaztaroko bitxikerixaren bat... ez da gitx. Esango dauke, niretako batxilergoan esote baterako oso ondo paso nahuela egon ginelako euskera batzordia izeneko zer sortzen, lagun bat eta bisok, eta hartara garai hortan jatzauen antzeko SB institutuen, eta legintzen ginen, beste barik kanpainatxu egin bitartez eta gure ikaskideak sasatzen apur bat euskeriak geixau irabili zeixien, eta apur bat euskeriaren presentzia do agerikuagoa izan zedin pasilluetan eta ez da egitxe, institutoko giruen. Eta gero hortik abiatuta ziginen Euskal Herrien euskera zen mugitzen be, eta ez da egin, izan zen neurri baten ate batzuk zabaltzia, ikusten den, gazte izaterakuen eta basauela aukera bat euskerian alde lan eitxeko, dan atzala bakarrik barrandia edo jiji-jaja egotia, basauela guk maitxe ditugun gauzen alde burruka eitxeripe. Gainera, garai horreitxan goratzen dut, batxilergoan ninguela, egunkaria itxi euiela, piko duek, eta garai horreik euskerian alde eitxeko eta uste dut nahiko interesgarriak izan ziela. Eta ze ikasi duzu? Aurrekoaz dututa, euskal filologia ikasi nauen. Apur bat giro hortan mugitzen nintzenez, erabaki nauen, etorkizunien lan inguran hauela euskerian inguruen, eta egiz esan euskerian inguruen lan eitzeko dauen modurik samurrena euskera irakasle izatea da. Hortaz, erabaki nauen euskal filologia ikastia, etorkizunien edo itzultzaile izateko, edo euskera irakasle izateko. Eta hori zein nauen. Gero asko guztio joaten esate baterako hizkuntza daritzia bera, ze ikusten duzu, zelan euskeri estanien hizkuntza arrarua be, nahiz eta guk ditugun bi auzoko hizkuntzen zerikusi hondirik ez izan, hortiz erdozen hizkuntza batzukin antzekotasun desente ditu, tipologikoki esalixak itxeko moduan, eta, interesgarra izan zen hori guzti, eta gainera mususten daukeria gure hizkuntziaren historixia be ezauketako. Eta hori berazgarra izan zen neuretako, etzan bakarrik izan beraz lana bilatzeko zeo zer baizik, eta gozatzeko eta norberaren kulturaren inguruen eta herrixaren inguruen ikasteko aukera bat izan zen, eta hori inoiz ez da oso bera. Eta zertan datza zure lana? Neu beti bilizan da irakasle, kenduta urte terditxo baten edo tabernari ibili nintzela. Baina bestela beti bilizan da irakasle. Bai bigarren hezkuntza DBH-en, Bilbon, Gasteizen, eta gero AEK-an be. AEK-an euskera irakasle besterik ez. Eta bestietan ibili nintzen euskera irakasle izeti ez gain, gaztelerako irakasle, eta ez da ikuste zeu zerbait mun hauen, bardin da. Baina isa beti izan da euskeriarekin edo hezkuntzekin zerikusi xedakon zehoza, neu gure izan hauen moduen. Orduen, momentu hontan, Ardatz Akademiako irakaslienaz, lagun batzuk martxan ipini gauen akademia bada, eta, emoten dozkuna jatekua. Eta irakasleen azoin be. Emoten ditut euskeria emoten dut, beti bezala, gaztelera bebai, historia bebai, latina bebai, nire zirkikerixetako bat, ikasi noren guztoz, eta ontxe balixo doz, klasiek emuteko,
matematika gorroto izan da bien ikaslien dako. Horreik hartzen dute bakarrik latina eta... Eta guztia jakitzu zure lana? Bai. Nire usate dut beti esaten dute. Espainolko lana hementxe etorriko nintzakela denbora pasa. Azken baten, nire ustez irakaskuntzia gaur egun nahiko itxota dau, atle batetik ikasle asko dauzelako gelako, irakasle ikasle mordo bat daukielako, ezin gelako eruen irakaskuntzan oinarrizkoa dan banakako jarraipen bat ikasliekin, eta akademia txiki baten horretarako aukerie dau. Gainera ikasliek ezauketan dituzu pertsona moduen, eta ez daukatzunez gainera, azterketarik jarri biharrik, ez ebaluazio baten biharrik, eure pestau esentiruten zurekiko dako presin horik, ez? Azken batean zeuk ez dukotzu, gero azken nota hortan zer esanik laguntzeko zauz, eta nik uste dut daixin ikusten gaitxue da. Hortaz, balixo doz jende barrixe zeuketako, eta gainera nik ikasi goten emuten dut. Edartu nahi. Bale, eskerrik asko. Ez da ezer, zorregatik.